Lanian nun? Madrilen eta hemen. Han eta hemen. Bai, gauza desberdinak hasten batera, iraia. Orduan, bai, bidaiatzen. Eta ze kontatzea kasu guri hola pixkat egiten naizera? Zer etorriko dan, ja. Audientzia iman jozu pixkat. Bai, lehenengo, iraiako 21 estreinatuko dugu emakume baten borroka eta metamorfosia Durangon, gero egongo gara Gernikan? Astigarraga, Sopela, Santurtzi, ez dakizien balekutan. Antzerkixen? Antzerkia, bai, Fernando Bernuesek zuzenduta. Eta? Zein gehiago? Eta gero, Bitor Rogadokin. Eta gero nabiloin serie bat prestatzen. 60. markada, Espainia, baina gero Europatik ere bai, eta hori ja Madrilen izango da. Eta... Osondo, eneko. Gauza diferentiek. Eta non ikusiko da, eze plataforma digitaletan edo, eneko? Netflix, Prime... Movistarren. Movistar Plusen. Movistar. Bai. Baina baitare bazatoz, Amazonetik. Amazon Prime. Bai. Ze ondo esateten. Bai. Amazon Prime. Baina gero, telesaia titulue, ojo, hori zuri tokatzen zaizu. Bere historia daka. Zuri tokatzen zaizu. Those About to Die. Oso! Hiltzera doazenak, alegia, holako suzesion gozan, ez da? Hori da. Lehen ensaiatzen hon da, nola... Bai, igartzen da. Hiltzera doazenak. Bai. Azkenean, ikusitza zeri buruz doan. Zeri buruz doan ikusitza. 79. urtien. Eta, bueno, bai, erromatarrak, gladiadorak, lehoiak, apur bat... Superepikoa. Superepiko, bai. Eta eze bez, hor kontatzen da, batez ere, garai hartan, inframundu horretan ze pasatzen zen, ze korrupzio klase, konpetitzerako orduan ere bai, pizkat egiten da paralelismo hori gaur egungo futbol taldeekin adibidez, ez? Orduan, bai, gauzak ez dira horren beste aldatu, zentzu baten, eta guzti hori kontatzen dut, gero, epizidade ikaragarri batekin, ez? Animalia pilo bat, gero zirko maksimoa, eta horrako gauza hondiak. Superproduzio handi bat? Bai, ikaragarria, ara, heldu nintzenien zan... Hor kartela ikusten gabiz. Eneko urrunetik ez dut ikusten, baina hor behian badao, ez da? Hor eskina baten. Eskina baten badao, ez da? Eta barkatu baino, eske kartel berdinean zaude, lehen esan dugun Anthony Hopkinsekin. Zer da hori? Hori da impactu bat. Ni akordatzen naiz kartela ikusi nuenean, zala disoziazio moduko zeo zer esaten nuelako. Ni naiz. Eta hori hilabete asko genera matzala lanean, ez? Baina egia da, hain txikitatik eta hainbeste miresten duzune lankide batekin kartela konpartitzea, baina ez bera bakarrik, ez? Iuan reon dau erdi-erdian, eta ikaragarria, ez? Euren ondoan lan egitea, eta ikastera bai beste herrialde batzuetako aktorek ze metodo erabiltzen dituzten, zelan ulertzen duten ere bai lanbidea, eta gero zer dan ere bai olako Hollywoodeko produkzio handi baten lan egitea, ez? Claro, es que kriston aldia, ondra da? Kristona, bai. Zentzu askotan, ez? Eta nik bai daukat gogoan izan zala ara heldu, Erroman egon gara grabatzen 9 hilabetez, eta sentsazio hori aspaldien eukana zala nunbaitera heldu, eta lantalde horretan inorrerez, 1000 pertsonako lantalde handi baten, inorrerez ez ezagutzaren sentsazio hori eneukan, oindala, hasi nintzenetik, ez? Ia, orduan, eta beste hizkuntza baten, eta gauza asko. Zeuk dinozu sensazio, baina lako superprodukzio handi baten, erradoi baten, bertigo hitza bai, momentu baten burutik pasau jatzun. Ez esan bertigoa berremen mareauko nahi zen. Baina bertigo emozionala kasu hontan. Bai, guztiz. Alde batetik, hizkuntzanak asko markatu ninduen, ez? Ni sekula inglesez lanik egin barik, eta bai daukazu sentsazio hori edozein momentutan testu ahaztuko zaizula edo trabatuko zarela, ja berez euki badaukagu ere sentsazio hori gure hizkuntzetan lanean, baina inglesezan benetan beldurtzen zuen zeo zer. Eta gero beste alde batetik, da erritmo bat eta exigentzia maila bat oso altua, ez? Han ez dago denbora galtzeko inungo betarik, eta markara joan behar dozu zuzenean, testu esan behar duzu lehenengo aldian, eta zentzu horretan tabla asko bere ganatu ditut, baina bere ganatze horretan tentsio handia eta askotan lanera beldurtuta ere bai, Eta jendea pentsako dau, karo, eta espada urtetzen lehenengo momentuen esan beharreko hori bai? Claro, baina hori zueri ere... Itza esalixe testu, Bai. Baina, bueno, hor dago ere bai emozioa, eta gero kamararen aurreko lanak badauka beti ere,
bueno, zaudela moduren baten nahiko lasai errepikatu daitekelako, ez hori antzerkiarekin alderatuta adibidez bada kristolako diferentzia. Baita, zu antzerkit izatuz baitare, eta esan nahi, eta azkenien tabla hori badituzu, eta nahi edo ez beti dakau bildurra hori gertaukala, baina gero momentuan hain ikasita dakazu, eta nik uste ja lan handia indatzetikan, bakarrik ertetzeala. Nahi gabe, ertenitea. Bai, egia da dana dela, nik igual sekuentzia bat ikasteko serie honetan, normalean ematen baditut 2 egun lantzen sekuentzia, hemen egon intekeen aste terdi sekuentzia hori lantzen, eta hitzez hitz, gero bagen euskan bakoitzak ere gure coachak, inglesezko coachak, eta bai, jartze ziguten jende pila bat, eta orduan lantzeko aukera handia, baina egia da, ez daukazula ziurtasun berdina, eta gero ez dela berdina ere esatea etxea edo esatea house, ez? Gorputzetik ere beste leku batetik irtetzen zaizu, orduan testu horretara hurbiltzeko eta modu zentzu batean ahazteko lan ordu asko exigitzen zizkidan, bai. Dano ganera asento bardinagaz esateko, ze bakoitzak beren asentuk iko dago bai inglesez. Eta coach horrek suposatzen dut bai dela, ez, danok auskatzeko nahiko antzera, eh? Bai. Bakoitzak beren moduan. Guztiz, eta gainera pasatzen zen, nik interpretatzen dudan pertsonaia Andria da 3 anaietako bat, ez? Eta 3 anaio ginen bat Madrildarra, bestea Lisboarra eta ni euskalduna, ez? Orduan, eta gero ere bai, bakoitzak esperientzia oso desberdinak, ez? Euretariko bat estatu batuetan ibili izan ikasten, eta orduan azentuak oso desberdinak dira. Eta kuriosoa izan zen, hasieran esan ziguten, bai, bueno, eukin behar duzue azentua markatua, espainola. Gure artean lanean, coachekin lanean, eta lortu genuen zeo zer, baina lehenengo egunean grabatzera joan, eta hurrengo egunen esan ziguten, bueno, atzeko azentua ondo, baina ez. Orduan, eraman gintuzten iaia, ez azentuak entzera, hori ezinezkoa da, baina estatu batuetara batez ere bideratutako produkzio bat izan da, bai exigitzen dizute oso azentu txikia eukitzea, zeurentzaia hori handia da. Jesus. Eta, hori bildurra bat, egun batetik bestea, azentu aldau behar dezu. Bai. Eta, baina ni jakina detena da, nola izan zen lehenengo dei hori. Esan nahi dut, nondik hasi, castingan zea guztia, probak, prozesua, hori dena nola izan da? Iaiak ezin estekoa, deitu nindu nire Madrileko agenteak, eta esan zidan, casting internazional bateratu jo deitu zaituzte, baina, klaro, lakoak pasatzen dira, 2 hilabetean behin izaten ditugu gaur egungo mundu globalizatu honetan, eta ona inglesez rodatzera asko etortzen dira, eramaten gaituzte, eta orduan ni lanpetutan enbilen antzerkian, justu, eta esan nion ez dut egingo. Ez daukat astirik, 10 horri inglesez ikasteko, ez daterako, Espainiar estatu osoko aktoreak daude, Hego Ameriketako aktore pila bat, orduan esaten duzu, ez dut lan hau egingo, denbora honetan galduko, lana euki badauka ez? Esan zida, bueno, saiatu, nahiz eta denbora pasa moduan hartu, eta egin nuen, eta izan zen probat, nahiko absurdua, etxean garai hartan Gironan nengoen lanean, eta hartu nuen mobila, grabatu nituen beste pertsonaiaren esaldiak, beste ahots batekin, horri play eman, eta utzitako tarteetan esaten nuen nire pertsonaiaren testua, baina azentua zuzendu gabe, irtete zitzaidan moduan, ez? Eta proba hori bidali, eta hortik aste betera ditu nindun zuzendariak, representanteak, eta esan zidan, Roland Emmerich zuzendariak nahi du bideo dei bat egin zurekin. Tarduan, bera, Kalifornian, eta ni Gironan, eta batean, akordatzen nahi zelan papel batean idatzi nuen zaldiei eta erromatarrei buruzko lexiko pilo bat. Yes, the rains, yes. Zenekien, klaro, eta repente, serio, oso espezifiko baten, eta ez daukazu, idearik ere zelan, galoparzelan esaten da. Oineren naiz akordatzen. Trakatan, Roland, eta iten hauen agu etapa apur bat espanekien hitza, eta divertigarria. Baina hori, zuzendari oso jatorra izan zen, eta esan zidan, nahi zintudan ezagutu, ze proba asko gustatu zitzaigun, eta jazta. Eta deia esarelako? Abila delako? Suertea ere. Eta nola da dei hori jaso eta bai zu izan zea? Soratuta, behitu, hemen dau Paulen nire laguna, eta izan zen ospatu genuen
txampain botilla batekin, ez? Hori, galoparrez, baina hori goratzen, za? Hori goratzen, perfectamente. Eta Paule? Claro, baina zan beldur eta excitazio nastea handi bat, batean momentua ospakizuna da, baina gero ere pentsatzea, 9 hilabetez Erromara aktore hoiekin kuadriga gidari biliko nintzela, hori nolabait gorputzak ere zuen ulertzen, esaten un, zer ingo dut. Baina, esan duzu kuadriga gidari, hori behikazien berritzen duzu, claro. Baina hori oso divertigarria izan da. Punginen hilabete terdi lehenago zaldiekin entrenatzera, Ungariarrak ziren zaldietako teknikoak, eta ikaragarria, zaldi super handiekin, baina 4 zaldiren indarra sentitzea zirku maksimoaren replika baten entrenatzen Italian zan, ez sinestekoa. Ja, nik uste horre hon arte ez ezula sinisten benetan noa zoazen. Eta gero ere ez. Eta gero ere ez. Amets bat izan da edo, ez? Bai. Bueno,